Azpiazu, EH Bildu, 8 bozka. Óscar García Orrillo, PSOE, 0 bozka. Igor Urizar Murgoitio, Elkarrekin Podemos, bozka. Bozketaren emaitza ikusirik, legezko gehiengo absolutua lortu duenez, hauteskunde orokorraren erregimenari buruz lege organikoak 196/B artikuluak zeratzen duenaren arabera, Arrasateko udaleko alkate izendatzen da Mario Gorrotxegatik Zinegotzi hautagaia. Eusko Alderdi Jeltzaleko alderdiko hautagai zerrendaburu.